Egunon lagunak, zuekin ikastetxeko etxegaraiko umeak irratia. Gaur urtarrilaren 26a da asteartea eta 4. mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratisaio hau. Lehenik Gorka esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar Julen jantokiko menua berri emango digu eta ondoren txiste bat kontatuko digu Joseanek. Kirolak eta urtebetetzeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batzekin hasiko dugu irratisaio. Atletikek galdu egin du Valentziaren aurka. Zuzaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola. Baina Negredok buelta eman zion partidoari 2 gol sartuta. Adurizek penalti bat huts egin zuen eta epaileak aurpegi egoitzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Julen, zer dugu gaur paskaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea, jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu, bazkari guztia bukatu behar da osasuntsua delako. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta probintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Gorka, esango alguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak, 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea kalera atera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Josenik. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da eta loro elebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen baina bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu. Eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu eta bietatik tira egiten badiot galdetun zion bezeroak. Eta loroak erantzun zion, soso alakoa lurrera jaiziko naiz mokoaz lurre. Eta txistean ostean amaitzeko gaur urteak zein betetzen dituen esango digu haizea. Gaur Jonen eta Amaiaren urte betetzea da. 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunetan eta ea opari asko ekartzen dizkizuen zorionak zuren lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak, segi etxegaraiko umeak irratia entzuten egunero. Gero arte, Bonaparte.